Bizkaiko Foru Aldundiaren ondare aretoak, Bilboko Arte Berreginen Museoarekin elkarlanean, Atenaren egoitza Partenon erakusketa jasoko du datorren ekainaren 28 arte. Erakusketa iraganera egiten den bidaia bat da, mendeetan zehar artearen historian etengabeko erreferentzia izan den antzinako munduko tenplu garrantzitsuena ezagutzeko eta Periklesen Atenasetik ibilaldia eskainiko du. Erakusketak Berreginen Museoko pieza greziar multzo garrantzitsuena biltzen du lehen aldiz eta Greziako tenplu ezagunaren eskultura apainketaren alderdi guztiak hurbiletik ezagutzeko aukera eskaintzen du. Hau da, Partenoiko metopak, frisoak eta frontoiak. Bizkaiko Foru Aldundiko zahar berritze sailak Partenoiari buruzko erakusketaren egitasmoan hartu du parte, funtsesko zenbait pieza zahar berrituz. Panateneetako 7 panel, Dionisoren eskultura eta 2 metopa. Gainerako zahar berritze eta garbiketa lan guztiak Berreginen Museoak egin ditu. Erakusketa osatzeko zenbait jarduera antolatu dira ondare aretoan. Hitzaldi ziklo bat, bisita gidatuak eta tailer didaktikoak besteak beste.